Eguerdian daizuela guztioi, gertu dugu azaroaren 25, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna, eta data gerturatu ala biderkatu egin dira indarkeria matxistaren aurkako adierazpen instituzionalak besteak beste. Hedabideetan ere, gaiari arreta gehiago jartzen zaiola ikusi dugu, eta nola ez, Iruñean abian den epaiketak ere eragindu horretan. Iazko San Ferminetako taldeko bortxaketaren inguruko auzia medio, gaia pilpilean baitago hedabideetan behintzat. Hain justu horretaz hitz egin genuen atzokoan Jone Goirizelaia abokatu eta EH Bilduko legebiltzarkidearekin gurean gaur plus saioan eta nabarmendu zuen epaiketa egiteko moduak zalantzan jarri duela biktimaren deklarazioen sinesgarritasuna. Nik uste lehenengo eta behin niretzat nahiko harrigarria da. Epaiketa honetan eta normalean emakumeen testigantzak entzuten direnean, zelan testigantza horri eskatzen dutxiela plus bat sinegarriztasuna lortzeko beste edozein deklarazioetan eskatzen ez dana. Eta nik uste hori nolabait esateko nahiko argi gerate dela azkeneko egun hauetan, ez? Testigantza bakarrik ez da baliogarria izaten, eskatzen dute gauza gehiago, eskatzen dute proba gehiago eta gainera kontuan hartzen da bizitza propioa. Eta beste kasuetan, biktimen deklarazioarekin posiblea da kondena bat lortzea, edozein gauza gehiagorik izan gabe. Kasu honetan, plus hori dagoela tartean, eta niretzat hori oso gauza harrigarria da. Beste gauza batzuen artean, nik uste dut importantea da nola defentsa, akusatuen defentsak nola ibili da sinesgarritasuna zalantzan jartzen bideo batzuetan agertzen diren gauza batzuk kontuan izaten duelako, ez? Eta nik uste dut hor inflexio punto bat egon dela teknikoak esan duenean hori ez dela lehen izan, kontrakoa, eta nik uste dut beste inflexio punto bat biktimen testigantza kontuan izateko izan dela perito eta pertsona desberdinak berarekin egon zirenak zelan erratifikatzen dutena da berak kontatu zuena eta bera zelan zegoen. Horrez gain, Goirizelaiari esanguratsua iruditzen zaio bortxaketa zakosatutakoen deklarazioa azken egunera arte atzeratu izana ere, eta horrek begibistan uzten omen du alde bati eta besteari ematen zaion babesaren desoreka. Azken egunetarako ustea akusatuen deklarazioa. Akusatuak deklaratuko dute epaiketa guztian gertatu diren gauza guztiak eta proba guztiak jakinda eta kontuan izan da. Hau da, esplikatu ahal izango dituzte beraie gauza batzuk, ikusita eta jakinda beste guztiak kontatu dutena. Batzuk pentsako dute horrekin defentsa eskubidea, akusatuen defentsa eskubidea babestuagoa geratzen dela, baina nik uste dut hor beste zati bat dagoela eta da biktimen eskubidea, defentsa eskubidea eta akusazio eskubidea ere hortartean dagoela eta emoten dotzien batzuei gehiago besteai kentzen jakiela. Eta nik uste dut hor dagoela modu bat non oso babestuak geratzen direla batzuk eta oso agirian geratzen direla beste batzuk. Nik badakit fiskalak saiatu zala hori holan ez izatea, baina zuen lortu eta epaiketa guztia eginda, akusatuen deklarazioa dago. Epaiketari eman zaion tratamendu mediatikoaz berriz kritiko agertu da Goirizelaia eta esan du biktimak beste epaiketa bat jasan behar izan duela paraleloa auzitegitik kanpo. Medio guztietan ikusi izan dugu gertatu dana eta nik uste dut epaiketa paralelo bat egin dela. Eta hori zentzu guztietatik eta biktimen ikuspuntuetatik ez da gauza ona, olako sufrimentua sufritzen da pertsona bat, epaiketa paralelo bat egitea, berari gertatu jakona kontuan izan barik, eta nik hori ikusten dut momentu honetan. Egunak utzitako bestelako gaiak ere ekarriko dizkizuegu gaurko albistegi saiora eta hoiei begira jarriko gara segidan lerroburuetan.
Ibon Iparragirreren egoera mugara heldu dela salatu dute Sarek eta Etxeratek Bilbon Espainiako Gobernu Ordezkaritzaren aurrean egin duten elkarretaratzean. Angelita Burgoa, Iparragirreren amak jakinarazi du euskal presoa hartatzera joandako mediku guztiak bat datozela, bihar edo datorren astean hil daitekeela eta berehalakoan utzi behar dutela aske. Castro epailearekin hitz egin dute, baina hark ez omen die kasurik egiten. Daki haunera, ondion Castrok beste mediko bat nahi dabela bisaldu, lehen bisaldu txuz lau forense ondi eta ez da konforme. Danak argite garbi esaten dabe atan berdela, ze haren egoeri dala muturreku, zileikela arek iraun ez dakixela bisarrilgo bara, ero datorren hastin, ero ez dakixe. Egun egon guztioi, osoko bilkurari hasiera emango diogu Santi Bruar jaunaren oroimenez eta gogoraraziz eta horretarako minutu bateko isilune egingo dugu. Duela 33 urte, Galek eraildako Santi Bruar gogora ekarri dute Gasteizko legebiltzarrean. Astelehenean izan zen urtemuga, Herri Batasuneko legebiltzarkide zen Bruar erail zutela, eta haren oroimenez minutu bateko isilunearekin eman diote hasiera osoko bilkurari eta haren argazkia jarri dute aretoko pantailetan. Ela, Lab eta Esteila sindikatuek elkarretaratzea egin dute Nafarroako gobernuaren aurrean, hezkuntza saileko aurrekontuan egindako murrizketen aurka daudela adierazteko. Bertan izan da Edurne Senosien lankidea eta sindikatuetako kideen hitzak ere bildu dizkigu. Lab, Ela eta Esteila sindikatuetako kideak elkartu dira gaur hezkuntzako murrizketen kontra azaltzeko. Doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala eskatzen dute. Eta horretarako eskatu dituzten aldaketak besteren artean irakasle orduen jaistea da eta ratioa txikitzea ere bai. Hezkuntza komunitate guztia gonbidatu, antolatuta ditugun mobilizazioetara, gaur goizean zehar eskoletan elkarretaratzeak egiten ari dira, ari honetara, eta gaur bilduko gara beste zenbait kontu antolatzeko, azaroaren 30ean badugu hezkuntza komunitatearekin beste mobilizazio batzuk antolatuta, eta abenduaren 12an gizakatea. Beraz, jendeari, hezkuntza komunitateari eta hiritar guztiei gonbidapena luzatzen diegu, etor daitezen, ze azken batean hezkuntza guztion etorkizuna da, gure seme-alaben etorkizuna da, eta gure ustez publikoa eta doakotasuna garantizatuta edo bermatuta egon behar duen eskubidea. Hezkuntza kalitateari begirako urratsak emateko, hain zuzen ere orain eztabaidan gaude tresna bat osatzeko, ituna hain zuzen ere, eta horrekin lortu nahi dugula horren urtetarako referentzia bat benetan hainbat aldarrikapen eta gainditu behar ditugun hainbat eragozpen, hain zuzen ere aspalditikan emandako murrizketak gainditu ekarpenak egiten etola eta benetako tresnak sortuz aurrera begira benetako irakaskuntzan aurrera tiratzeko. Martuteneko espetxean sartu dute aste honetan Amaia Agirregabiria Pasaiako alkateoia, 2 urte eta erdiko zigorra ezarri zion Gipuzkoako auzitegiak, herritar baten eta udaltzain batzuen arteko liskarrean esku hartu zuen Pasaiako alkate ohiari. 2013 urtean izan zen hori. Emakumearen kontrako ekimen judizialik ez hasteko eskatu zuen alkateak, haren egoera pertsonal eta familiarra kontuan hartuta, kaltea handiagoa izango zelakoan, eta 4 urte igarota udaltzain berberek salatu zuten alkate ohia. Iker Rokandi ere zigor bera ezarri zioten eta hark Zaballako espetxean sartu beharko du laster. Gurean izan genuen atzoko, Gurean Gaur Plus saioan. Ni barrura noa eta ez dakit noiz aterako naizen. 15 egun eman dizkiate, hortaz, hor abenduko zubi egun jaiegun horien bueltan, agian zertxo bailenago, edo agian pizka bat beranduago, 4ean, edo agian 11ean, hor zehazteke dago, baina zalantzarik gabe nik kartzelara noala seguru eta gero. Pasaitarri babes adierazi diete biei espetxean sartu aurretik eta sostengu talde bat ere sortu dute haien alde. Talde horretako Junkal mintegiak iradoki du auziaren atzean zerbait iluna egon daitekeela eta eurek edonola ere bientzat 3. gradua lortzeko kanpaina abian dute. Nik baieztatu, ezin dut baieztatu, hori ezin dugulako jakin, baina egia esan ulertzeko modu bakarra hori da, ezta? Osea, ez baldin badago beste arrazoi, atzetik beste arrazoi ilun bat, nekez uler dezakezu bere kabuz horrelako bide bat hartu izan. Bueno, egia da nahiko genukela, ezta? 3. gradua ja lortzea, baina badakigu hori ez dagoela gure esku, denbora tarte bat pasako dela, espero dugu ahalik eta laburren izatea, baina argi dagore bien bitartean bai Amaiak eta bai Ikerrek lana egiteari utziko diotela,
ala ezinbestez, eta ordun sostengu ekonomikoare eta elkartasun kutsare abian dugu. Rokandiok bere aldetik eskerrak eman dizkie babesa adierazi dieten guztiei eta mezua ere igorri dio Martutenen dagoen Agirre Gabiriari. Nik eskerrak ematea elkartasuna eta maitasuna adierazi diguten guztiei, banan ezin delako, piloa direlako zorionez, eta zalantza badut ere, Amaika telebista Martutenen ondo ikusiko den edo ez, baina ikusiko bada betzat, Amaiari nire besarkadarik ez duena eta nire indar guztia eta eusteko zer nik ere utziko diot. Ezoiko argazkia izan da gaur goizean Bilbon, Euskalgintzako eragile andana bat eta Euskal Herri osoko erakundeak elkarrekin Euskara sustatzeko proiektu bat iragartzen ikusi ahal izan baitira. Euskaraldia aurkeztu dute, 11 egunez Euskaraz egitea sustatzeko ekintza. Euskalgintzako eragileek eta Euskal Herri osoko erakundeek egin dute dei bateratua. 2018ko azaroaren 23tik abenduaren 3 izango da. Euskaltzaleen topaguneak eta Eusko Jaurlaritzak taxutu dute proposamena eta gainerako eragileak bildu zaizkie. Nafarroako gobernuak eta Euskal Elkargoak ere bat egin dute. Carles Puigdemontek ez du onartu Kataluniako gobernuko presidente hoiei dagokien pentsioa Kataluniako presidente zilegia dela deritzolako. Hala jakinarazi dute hainbat hedabide katalanek. Era horretan Puigdemontek agerian utzi du ez dituela onartzen Espainiako gobernuak Konstituzioaren 155. artikuluaren bidez hartu dituen neurriak, izan ere Cristobal Montoro Espainiako ogasun ministroak 10 eguneko epea emana zion Generalitateko presidente hoien estatutuari helduko zion hala ez argitzeko eta argitu duenez ez du onartu. Luis Maria Bonini hilda 2011 eta 2013 urteak bitartean Atletiken Marcelo Bielsaren laguntzaile izandakoa. Karisma handiko prestatzailea, arrasto pertsonal eta profesional luzea utzi duena Bilbon. Kopa eta Europa Ligako finala jokatu zituen lantaldeko gakoetako bat izan zen. Aurretik Bielsarekin batera Argentina eta Txileko selekzioetan aritua. Elkarrizketa guztietan Euskal Herriarekiko nostalgia handia erakusten zuen. Lointek Gernikak garaipen historikoa lortu zuen Eurokopan Hungariako Zegle taldearen aurka. Bizkaitarrek 14 puntutako errenta lortu zuten eta oraindik ere hurrengo fasera sailkatzeko aukerak mantentzen dituzte. Talia Caldwell fitxaketa berriaren lanak eta Pinak sartutako 22 tantoak erabakigarriak izan ziren. Eurekin batera Alston, Naiara Diez edo Marina Bas maila altuan aritu ziren.